Kaixo. Haien, Egunon. Egunon. Iputzatzen un inorrez dago, hemen, dendan, o? Baina, hori da. Aura, bili berda? Bai. Ba, hemendik aurrea, konpitekoa etortze zaten nahi favorez, Txintxarria. Txintxarria, jo. Bestela, etzakutateako. Zure izena? Begoña. Ni miren, Begoña. Urte askotako. Zenbat urte askazu, galdetzen aldin bado? 81. 81 urte? 81? Bai. Ta hoindik hemen den da lanian? Lan hainin berda. Baina zenbat urte da mazkizu hemen lanian? Nik, egile 60 igual. Eta nik aspertu ez. Hombre, eta zaude estupenda? Mente. Vamos, estupendamente, hola ba. Nire aizpa 92 añosekin hilda. Bueno. Eta apaizak gano zion, zein behar da 92 añosea izteko eta hilez. Nik hoizatzen. Orduan, 60 urte hemen lanian ja. Bai. Eta hau, konpitxeko irakurri etor. Bai. Leheno karamelukuta itxezituen da txokolati ere, bai? Hemen bertan? Bai. Eta orduan, konpiteko da, karameluak itezian lekoa. Itxezituelako, bai. Abetu, behitzen nahi naiz hemen da, zer da, denda bat? Denda bat. Hauxe bakarri dago, oain. Hau bakarrik aldo, Bai, denda? bai. Supermerkaua, orduan? Bai. Eroski txiki jasata jo. Supermerkau txiki bat? Txiki bat, bai. Daneti do, betu, hemen latak, arrautzak, embutiduare bai. Bai. Eta, aiba, eta hori argazki hori? Hori Paris. Paris, hori segolako edifizio jonde japal daude, ba. Hemen baino seguru boa. Nova York ez alda hori? Balik ez dakit. Igual Nova York da. Egon altzea baina. Ni, ez da, egon gore. Ez? Hementxe, ondo hementxe bizigea. Baina, ez dakit, viaje bat, oporreta. Azpitira juman dut oporreta urrungo aztia. Azpitira altzea? Betxu ze ondo? Aizpandakat. Bale. Bai. Ta, orduan hau da, denda, konpiteko denda. Konpiteko denda. Lehen honen denda zan, baina zapatu arratzatetan sesión de tarde, otezan ba? Sesión de tarde? Bai. Pelikula, eta dana ume ustik hemen. 20 bat jende ote ginen. Dana pelikula hori ikusten. Orduan, zapatu arratzaletan pelikula jartzen zenun hemen? Bai. Betxu, eta pelikula gustatzen zaizkizu? Bai, asko. Bai? Bai. A ber, zen gehien, nolakoa gustatzen zaizkizu? Maitasunezko. Maitasunezkoak. Tirote huetza gustatzen. Ez. Hori, fuera. Odol gehiagi. Bai. Eta, ze ba, maitasunezkoak? Hori txegoa dialako. Danak ondo bukatzea. Normalian danak enamorauta bukatzu. Bai. Hori, bizitza realian, batzutan. Finen danak ondo. Finen danak ondo. Earki, haizu Begoña, bat daneti dakazu hemen? Aldamenen tabernare bak hau. Ta taberna? Bai, oso politia genea. Oain hemendik jungo gea. Oso ondo. Hala. Ui, betxu, enterauko, zea hemen izartze janakin? Oso. Ba, hauxe ba, taberna. Hau da taberna? Bai. Vale, orduan 2x1 dakazue. Bai. Denda eta hemen taberna. Bai. Bale, eta hemen jendiak zezkatzeu hemen. Txorixua eta haragi hozila eta zezkatuko eba. Earra. Eta erateko? Erateko, ni txampaina nahi jo, ardu baino. Itxurin ura bezala baleo. Oskorra seguru. Ezkerrak ez da nordu. Ez. Tira. Noiz hartzezu txampaina? Gabonetan, da amarenetan igual. Sobratzen ba. Gordetxet. Orduan nahi sobratzia? Bai, uxe. Eta hoain, zara, kanpoak berdeu, txilauta ikustea. Txilauta? Bai, eharra, Baina, txilauta? Hemen? Bai. Aizarnan hemen txilauta? Bai. Oso politia, Orduan ez da 2x1, 3x1 da? 2x1, 3. 2x1, 3. Ai, guazen txilauta ikustea? Bale, ba. Guazen, a ber. Jo, ze jardin da? Oso politia, Hombre, oain ulertze txilauta? Eixeriko alga hemen. Arki, emateu ibizan gaudela? Bai. Bai? Hemen urik etzion. Hori egitea da. Ibizan ura, itxotzekore. Eta, ui, ze ikustetor? Hor, korkumisa.
Kurkumisa? Bai. Zer da kurkumisa bat? Conejito de Indias, Conejito de Indias. Bai. Eta hau zertako azkatzu ba hemen? Belarra jateko, beira, dana garbi nola etxeuen. Belarra beha jajan aldue. Bai. Ala, ai ama, oi zer da hemen? Argomia, zero, Ai ama, zer da? Ai ama. Ez jo, Nola zera du? Beltx. Hombre, claro, ez da txurizango, ez? Beltx, nondik atea zehazu? Torri, ai, txisania nahi da. Ara, bai. Beltx, hori ez. Zeite? Loria jatetxuta. Loria jate aldizkitzu. Bai. Beltx, nondik atea dezuzuk, Beltx? Ba, bilatu intzun, irila kaun bilauzun da ekarrita, bai. bibiru emate ginen da, piztu intzan. Zera, biberoia eman da, bea, loria jaten. Bai, hori. Ez jateko. Launduta, oin beha, kalteiken. Ai, ama, Beltx, hau da, sustua eman diazuna berriz, Kasoite aldizu? Bai. A ber, Beltx, etorri. Nahi ez diriten, ba. Nahi ez dimatxe, Beltxek ere nagoetxe. Beltx. Nirekin bildurtuita, amen. Abeitxu, ja laguna indet. Hemen, betxu, arraskatzen. Iporde jamateit. Ba, eskerrik asko, zure txoko politxau txilauta. Txilauta. Erakusteatikan, eta ber, 80 urtekin, nire... Txotzean. Hemen hau. Nik ez da jo dikusiko baina. Bueno, ez da hilber. Ez hori. Ez da hilber. Eskerrik asko, begoña.